Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera larumatean Realak Atletico Madrid menderatu zuen penaltietan. Gipuzkoa eta Euskal Herriko txoko askotan ospatu zen finala Euskal talde batek irabazi izana. Azken 5 urtetan 3 aldiz ekarri da Errege Kopa Euskal Herrira. Kolpe latza batzuentzat. Eta esan bezala ospatzeko ezen arrazoirik falta. Ni seguru nago, batzuen arratsaldeko rona gauer arte luzatu zela. Café por la tarde ron, ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Por la mañana café, por la tarde ron, ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Darecibo hasta Ponce. Hala ere ospakizuna oraindik ez da amaitu, gaur arratsaldean izango da harrera ofizial. Autobusa 6etan abiatuko da Real Arena futbol zelaitik, handik Amara auzoko kaleak zeharkatuko ditu eta ondoren Donostiako erdigunera joango da. Han Askatasunaren hiribidea, Okendo kalea eta Bulebarra hartuko ditu eta udaletxean amaituko du ibilbidea, Alderdi Ederren. Trafikoa nabarmen moztuko dute, goizeko 10:00 arratsaldeko 3:00 kaleak esituko dituzte. Horrek eragina izango du trafikoan, aldizka eten egin beharko baita. Arratsaldeko 3:00 aurrera ibilbide osoa eta inguruko kaleak guztiz itxiko dira ospakizuna erabat amaitu arte. Eta naiz irratian ospakizuna zuzenean entzuteko aukera izango duzu, Arratsaldean saio berezia izango da, autobusaren eta ibilbidearen nondik norakoak eta gertakariak ezagutzeko. Gogoratzen dut, lehenengo aldia, baitaren eskutik, sartu nintzenean, bokata eskuan, ufandaren boan, ok baten ilusioa, aurpegiko irribarrean. Erreala alde batera utzi eta gaurko efemeridei ekingo diegu. Gaur apirilaren 20 Txineraren nazioarteko eguna da. Nazio Batuen erakundeak erakundeko hizkuntza ofizial bakoitzaren aberastasun kultural eta historikoa aitortzeko helburuarekin ospakizun horiek egutegian txertatu zituen. Txineraren nazioarteko egun ospatzeko kaligrafia, txinatarreko tailerrak, arte martzialen erakustaldiak eta txinako musika tradizionalaren kontzertuak egiten dira Nazio Batuen erakundearen New Yorkeko egoitzan. Apirilaren 20 kanjie omentzeko aukeratu zen. Duela 5.000 urte inguru txinererako karaktereak sortu zituela uste da. Elezarrak dioenez, kanjiek 4 begi zituen eta txinatar karaktereak sortzerakoan jainkoek eta mamuek negar egin zuten. Baina ura erori beharrean artoaleak erori zen. Bitxia, benetan. Baina zoritxarrez hizkuntza guztiek ez duten Nazio Batuen erakundeko hizkuntza ofizial izateko aukera. Batzuek zentsurak ere jasan dituzte. Adibidez, 1950ean gaurko egunez, Jose Artetxeri euskaraz idazteagatik prentsan artikulu bat zentzuratu zioten. Gaztelaniaz idatzitako artikuluan euskarazko bertso bat sartu izana nahikoa izan zen agintari frankistek artikulua zentsuratzeko. Etzen euskaraz idazteagatik Artetxe zentsuratu zuten aldi bakarra izan ordea. Frankoren alde egin zuen borroka Espainiako Gerra Zibilean, baina horrek ez zion mesederik ekarri zentsurari dagokionez. Bi bandoetan onak eta gaiztuak zeudela esateak izango zuen zerikusirik horretan. Emon bihar jatxo, gazte horreik gorunztuaz, abestita ikurrinez, lainuan baino
txirotxak bertza da gerrodolez. Ikaraztua susu. Egun honetan gertatutako ezbeharrak ez dira gutxi izan. Horietatik aipagarriena Mexikoko golkoaren marea beltza da. 2010ko apirilaren 20an, British Petroleum konpainiaren petrolio plataforma bat lehertu zen Mexikoko golkoan. Louisianako kostaldetik 75 metrotoara kokatutako Deepwater Horizon izeneko perforazio plataformaren leherketak marea beltz izugarria eragin zuen itsasoan. Golkoko uren 40%ak kutsatu zen guztira ia 5 milioi kupel isuri ziren itsasoan. Abuztuan 4.600 hildako animalia baino gehiago jaso zituzten, horien artean 4.000 gazti inguru, 525 dortoka eta 72 izurde. Arrantzan eragindako kalteak ere oso altuak izan ziren. 11 langile hil eta 17 zauritu ziren leherketaren unean. Azkenean British Petroleumen aseguruetxeak $201 milioi ordainketa egin zuen kalteengatik. Epaiketaren zai, bere etekinen zati bat blokeatutako kontu batean sartu zuten. Que bosque fue. Nosotros islas vagabundas en un mar que ya no es libre. Vándalos entre los desechos de Al-Ándalus. No quiero morir sin haber vivido. Llegar lo más lejos que me sea posible y mirar. Eso quiero, mirar hacia adelante. Las estrellas nacen en el corazón del desierto. El sol me lo enseñó, camino del Jebel Sarro. El tesoro está escondido tras los ojos de un niño. No veré cómo desaparecen las ovejas, ni estaré allí cuando para siempre no llueva. Mírame, hombre blanco, míralo todo, y entierra tus armas de fuego en el sereno silencio del gran bosque de la noche. Tira, orain dut taldea entzun da gauza bat gogoratu zait, gaur Fermin Muguruzaren urtebetetze eguna dela. 1973an gaurko egunez jaio zen musikari, abeslari, ekoizle eta zinema zuzendari irundarra. Inigo Muguruza anaiarekin eta Matxin Sorzabalbererekin 1982an kortatu punk eta ska musika taldea sortu zuen. 1989an taldea desegin zen, baina Fermin eta Inigo Kaki Arkarazorekin elkartu ziren 1980an Negu Gorriak osatzeko. 1987an du taldearekin aritu zen eta disko bat egin zuten elkarrekin, Iriki Ateak. Orduzkeroztik hainbat disko atera ditu bakarlari gisa. Eta musikatik kanpo hainbat dokumental eta fikziozko film egin ditu. Black is Beltza besteak beste. Yala, yala, ramala. Yala, yala, ramala. Yala, yala, ramala. Yala, yala, ramala. Jenden ahoro ituzo dola ematean, sumardi handiak ireki. Gaur txineraren nazioarteko eguna dela esan dizuegu bai, baina lasai guk euskarazko saioa prestatu dugu, denok elkar ondu lehar dezagun zentsuraren aurrean lanean jarraituko dugu. Horretarako gonbidatu bereziak ekarri ditugu. Ander del Rio izango da gurean, Artzabaltza baserria proiektuaz eta jasangarritasunaz aritzeko. Xabi Urizar txokolate sumilerra ere gurean izango da Lander Kornagok berak dakar gurera. Txokolatea, kafea, nik uste maridaje honi zerbait falta zaiola astelena perfektua izateko, ez? Agian rona, arratsaldean rona edateko aukera egongo da. Donostiako kaleetako ospakizunen, baina lehenago goizeko kafea hartu behar da. Gure makina prest da entzuleok, apirilak 20 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romate Tibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon, bai. Zuekin konfiantza hondirik ezkenuen, berosorik iritsiko zenik, baina iritsi da Xabi Arrieta González egunon. Egunon. Eta gaurko alineazioaren boskote osatzeko Imanol González Gurrutxaga egunon. Kaixo, egunon. Bueno, bagaude denak, Hizketan ari zaizuena, Inigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1166 garrana du, bat 66, zenbaki polita. Apirilak 20 ditu, goizak 10 eta 17 minutu, eta hemen 5 hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan txata sutan daukagu, eta segituan egingo diogu kaso pixka bat, eta emango diogu maitasun pixka bat.
Gaurko saioa abiatzeko kantu baten bilanen markaidazue entzuleok, baina hause da, arrakasta hondirik gabe igarotako kantua, baina nik zati bati bereziki, kariño pixka bat badiot. Zaparreala, beti reala bihotzean, urte zaparreala. Hortxe geratu zen kantua, hementxe Alex Ubago, Mikel Erentzun, Andoni Egaña, Inez Gose, Inez Osinaga, abizena dantzan geratu zait, orduan La Oreja de Van Gogh taleko abeslari zen Leire, Leire Martínez bera. Eta bene kondu zuten kantu hau, eta bada momentu bat, niretzat Egañaren momentu bat oso polita dena. Urte zauparreala, beti reala bihotzean. Urte zauparreala, beti reala. Eta tira, Euskal Herriaren zatitxo bat behintzat realaren garaipen hau. Bida, enintzen gogatzen, Asier Gozatik ere abestu zuen kantu honetan. Hemen ari naiz ikusten gaztetxo daude, bai Inez, bai Ubago, bai 2009koa da, 7 urte igaro dira. Ia 20. Ia 20 urte, eta bai, nabaritzen da aldea, haizue. Eta gure maite duten tarteari ateak irikiko dizkiogu, eta uste dut lehen tartea Xabi Arritari eskeniko diogula, Sevillatik, hau Egañaren zatia gustatzen zait barkatu. Barreneko poza Puerto Llano edo Atocha, el Molino Zaragoza. Tira, Xabi, bota zure maite duta. Nero maite duta, hemendik aurrera bizitza maite dudala. Simplea. Ja, beste perspektiba daukat bizitzarena, eta zerbait oso txarra pasa behar du ikuspuntu hori aldatzeko. Jauen la leche. Emaio zu belarrondoko bat, zuk june? Ni ez naiz eta iristen. 2026 esate dute dela Alienan urtea. Orduan, hori igual hobetu dezake edo kertu, segun. Tortzeko. Igual atrekionekin iritsiko naiz. Jauen la leche. Bizitza polita dela, belarrondoko hauke. Erromantiko bat. Erromantiko bat, bai. Erromantizismoago futbol talde txikien zalen atzean ere, hori ere aitortu beharra daukagu, hemen badagoela, garaipen txiki bat, eta badudela gauza asko, realaren garaipen horretan, asko oroitu ziren Aitor Zabaleta, Fronte Atletikoko kideek erailtzuten, asko entzun dut hile egintzela, hemen ere pixkate genero indarkeriarekin bezala, hainbat edabidek nolabaiteko hizkuntza autu kurioso xamarra egiten dute, Aitor Zabaleta etzen hil egin zuten, Kabakas etzen hil egin zuten, ertzainak hil zuen kasu honetan, eta uste dut, bai, sentimendu asko pilatu direla hor, eta gero, egon dela ez, Realak kopa final bat irabazi, baina publikorik gabeko giro harretan, post-pandemia giro harretan, o pandemia oste giro hartan, ospakizunak ere hotz eta dena geratu zela pixkatorre, ez dakit, garaipena lortu izan ez balitz bezala, final euskalduna izan zen gainera, Atletiken aurkakoa, errege kopa bezalako lehiaketa batean, ez da, Borboien kopan euskal taldeak, amorru ikaragarria dago, Espainiako hainbat edabidetan, Espainiako himnoari txistu egin zitzaiolako, hau ez da berria, eta, horrelako kontuak, belaunaldi asko kelkar egin zuten, momentu politak egon dira, Zaragozan Realaren kopa ura, 86an, 86an, 6 denboraldia, baina igual 7an da. 86an gaude, 87. 87an, bai. Bertan egon ziren batzuk, asteburu honetan euren bilobekin, ez dira seme-alabekin, baizik eta bilobekin, final hori ospatzeko aukera izan dutelako. Nik ulertzen dute, baduela gauz asko horre politak, gaur aritu naiz junerekin hortaz izketan ez, gara bereziki futbol zaleak. Jendeak oraindik pixkate harridura giroan hartzen du, niri jende asko galdetu, eta ez zua Sevillara, eta, Sevillara beste eginkizun batzuk nituelako, eta futbola pixkat baztertu dalako nire bizitzatik, eta jarraitzen dute futbola zertxo bait, inguruan baditu dalako FIFA mordoa, baina besterik gabe bizi dut, eta ni ere poste naiz, eta gaur
horrela badagoki ospakizun giroan ere murgilduko naizen, niri txokolatea eta kafea ematen badiazue, ron pixkat ere gustora hartzen dut. Xabi, partida ostean jendea txikituta zegoela entzun dut, lagun desente nituena, eta parranda egiteko ere, bestalde zelaia pikutan zegoela, tokitan zegoela, eta handik itzulera egin, eta logistikoki, nahiko partida aurre oso ederra izan zenutela, baina garaipena ospatu, oso barrutik ospatu zutela askok, ez? Bai, egia esan goizetik ja autobus pila bat zoden Seviako parkinak beteta autokaravana pila bate bai, eta egunan zehar bai notatu zen Realeko afizio guztia hor Giralda inguruan kaleak beteta edukitzen, eta gero bai estadioa jotakoan bai egin genuen ibilaldi luze bat, hor zelai belar tartetan dago, hirigunetik oso urruti, eta behin partioa aukatuta protokolo guztia itxaron beharra, kasuetan alde onerako, eta autobusera edo fanzonera bueltatzeko asmoa genunak, txikituta iritsi ginen, berez fanzona eta horrelakoak irikita egon ziren, ezen ala izan, eta diskotekako sarrera ez genuenok, respetu edo beldur pixka genukan hor kalean bakarri gelditzeko, eta etxera buelta egin beharra izan genuen. Eta tira, Goiuri Ezeizaren audioa ez, mezua iritsi zaigu, bizirik nago kobertura nahikorik ez argazkiak eta bidaltzeko, baina ondo, Sahara refuxiatu kanpalekuetan da Goiuri, ez dakite Auser eta Esmara artean ibiltzekoa zen, gerora beste kanpalekuetarera kaso mugituko dira, badakizu Daklako kanpalekua desertuan barrenen kokatuta dagoena, Tindufetik urrunen dagoen kanpaleku horrek uoldeak bereziki pairatu zituela duela aste batzuk, eta asko izango da bertan ikusi eta egiteko, eta mendik muixu bat Goiuri Ezeiza Arandiari, goza dezan, lehenengo kanpalekutako bisita hori beti da berezia, gero askotan itzuli nahi izaten dugu, baina lehenengoak badu zerbait. Venga, ni lokatzetan sartuko naiz gure entzuleen baimenarekin, baina lehenago txate irakurriko dut, eta gero dator pixka bat lokatza. Sentitzen dut, gure lagun diren, enbat euskal taldeen inguruan kritika egin behar izatea, baina, ez gara etorri bizitzara isil-isilik egoteko ere. Egunon, Giputxiz diote hemendik, Gorka, berzu ere Giputxia zara, zer modu zaudete, egunon gaztiak, hemen ere TFI da izeneko norbaitek idatzi digu, Twitchetik, bihotz bat, baina ez dakit norden indiokarrak dio, juliganismoa, ze pereza, bitu, nere maite dut, eza, juliganismoa. Ez juliganismoa ez dugu maite, baina, hor mugan ibiliko zen zale asko asteburu honetan, eta bai, ni postu naiz errealagatik dio Gorkak, baina zelako mugimendua sortu den jendea junda, prezio gora, eta ez dut ulertzen zergatik alkateak jundira. Ze babesten dute olako ekintza gizonkeriz beterikoak edo, non arrazismoa eta homofobia eta dagoen futbolean. Gorka hortxe zura osnarketa. Ni lokatz horretan naiz gaur sartuko, beste batean nahi baduze bai. Guztiz ados dio indiokerrek, Gorka, guztiz ados. Zeta bat falta zen eta nik kortozirkuito egin dut, barka idazue. Txalo bero bat, mesedez, txalo bero bat nahi duzue? Bai, honeski, Gorka Santesteban itxalo egitea, beti ondo iruditzen zego. Nire maite duta da, kazetari kirolekok zeona Maitane Urbieta eta aurrekoan itzulian Arritxu Iribar kazetari kirolekoak eta emakumezkoekin bereziki ari zara azpimarra egiten, ez da Gorka? Zorionak zuei ere, Maitane Urbieta bada ez, harribitxi horietako bat, oso gizonezko mundu batean, euskarazko kirol kontakizunak egiten dituena, eta lehengoan Realak finala irabazi eta erabat unkituta, ezin ahots aterata ikusi genuena, eta hemendik musu bat, ospakizun horretan ere hariko delako Maitane Urbieta, eta Arritxu Iribarriaren musuak bidali genizkien, Euskadi Irratiko kazetariak dira, baina kideak esango nuke, lagunak, bide lagun izan ditugunak eta asko maite ditugunak gainera. Nik ez dut pasa oso ondo asteburuan, baina beti kultura zinguratuta hobeto. Xabi, egunon diote mendik, ima, grabatu dezu bideoa? Ez, guandik ez da demora aukeki. Gorkak eskatu bideo bat grabatzeko, eta... Gorka gure txatean bere lanak eta bere gauza propiak...
Asetzen Bai, ezta? ibiltzen da batzuetan. Bai, Javi jaja zelako kanta egie, garaipen handia herri txikientzat. Hoi da, goatu erregaren kopa dela dio indiokerrek, bai, azpimarratu dugu hori. Aupa Goiuri, faltan botatzen zaitut, esango digu Goiuriri, bai, faltan botatzen zaituela gorkak, eta kuk ere, bai, baina biali diegu, mutxu handi bat, kanpalekuetara, Goiuriri, bero itogarria dagoela bertan, baina, gauetan etxea ataritan mantak lurren botata gustora da biltzala. Ze ondo, torren astean itzuliko da Goiuri, baina aste honetan ea audiotxoaren bat bidaltzeko aukera duen eta kontatu nola da bien gauza. Igual egin behar duena da grabadoran grabatu, eta gero momenturen batean koberturak funtzionatzen badu, iritsiko zaigu eta horrela entzungo dugu bere hotxa, segure entzulek ere. Faltan botako zaituzte, Goiuri! Borroskatuan nintzen bainan artisaulan baten. Venga, bani sartuko naiz ja lokatzetan. Ez dut maite jakin behar izatea, eta jakin dut. Ze igual jakin izan ez banuen intzateken pentsatzen jarriko, enuken hausnarketa hau egingo, Sevillako Realaren fantzonean hainbat euskal talde jozutela. Aurretik doa, uste dut denak lagunak sentitzen ditudala, edo behintzat denetan dauzkadala lagunak sentitzen ditudan kideak. Uste dut ia denak hemendik igarotakoak direla, eta audio danean ez diote nola baite, amorrutik edo giroa lokaztu nahietik, baina jakin dut pixkat bokadilloaren truke izan direla Sevillako fantzonean hainbat euskal talde. Bokadilloaren truke dio danean, nahi zifrak esaten hasiko, baina euren katxetatik oso urruti dauden zifretan. Duinak ez diren zifretan. Hori uste dut garrantzitsua dela aipatzea, duinak ez diren zifretan. Eta iruditzen zait, gure teiatuaren aurka ari garela. Ze militantzian sinisten dugu, egun hauetan Nafarroan oso festa ederra bizi izan dugu, Arostegiaren inguruko gatazka horretan eta lurraren defentsa horretan aritu direnen bat militanteen alde, euren epaiketak aurrera atera izateko diru askuratzeko, eta uste dut militantzia horietan egon behar dugula, besteok ere bagaude, Saharar herriaren aldeko militantzietan eta bestelako herri zapalduen aldeko militantzietan, Euskararen aldeko militantzietan, baina iruditzen zait, ez dela bidezkoa militantzia izan ez daiteken, eta barkaidazu hemen ez dut eztabaidarik onartzen, bat izan daiteke futbol zalea, batek nahi izan dezake zerbait egin, baina uste dut iraingarria dela eta lizuna dela, herri txiki edo ertain bati manager baten presioa tarteko 10, 12 edo 15.000 euroko katxea kobratzea, eta fanzone batera, milaka eta milaka euro mugitzen dituen fanzone batera, 5 euroko zerbezak milaka eta milaka saltzen dituen fanzone batera, 4 sentimorengatik eta baldintza ez duinetan joatea. Eta hau entzuleok esan egin behar da. Eta sentitzen dut eta serretuko zait inor. Baina duintasunak prezio badauka, prezio hori ez exigitzeak duintasuna zapuzten du, eta uste dut zilegitasunak kentzen digula gerora beste eztabaida eta beste diskurso batzuetan murgiltzeko. Futbolak ezin du izan militantzia. Gipuzkoako enpresa handienak ezin du militantziarik jasan. Diru publikoarekin eta diru pribatuarekin eta futbolaren espekulazioarekin mugitzen den ospakizun batek ezin du militantzia izan. Eta uste dut hemen ez dagoela eztabaidarako espaziorik. Eta ulertzen dut FOMOa, ulertzen dut Sevillako fanzonean milaka realtzaleren aurrean jotzeak suposa dezaken FOMOa, suposa dezaken aukera galduaren bertigo hori, amildegi sentsazio hori, baina uste dut hor batasunak soilik egin dezakela duintasun, bertan egon ziren talde guztiek ere elkar ondo ezagutzen dute, elkar konversazioak egon daitezke, edozin modutara ezin da ibili. Eta hau uste dut esan egin behar dela, naiz eta inorri etzaion ondoegi irudituko. Maite dut entartean ari gara, o maite dut ezazen, nik maite dutak ere badauzkat, etzazuela pentsa, baina eneko zure maite dut eskatuko dut. Bira, nire maite duta, koatxelara begira jarriko naiz. Nire maite duta kontatzeko. Jakingo zenuten, pasaden urtean, adibidez, Nikap taldeak kontzertua eman zuenean koatxela jaialdian, pantalla erraldoietan jarri zuela nolabaite testu batzuk Israelgo Gazako genoizidioa kritikatzeko, ezta?
Eta, bueno, pantalla horiengatik egon zen gero iskanbila handi bat, juiziotara joan behar, epaiketatara joan ziren azkenean taldekideak, eta, bueno, hor, egon zen liskar nahiko handia, eta, bueno, olako egoera bat gertatzen denean imaginatu dezakezu, ezta? Bueno, hemendik aurrera ja talde handiak edo musikari handiak ez dute lehenengo pauso hori emango, ez dakit, egoera bat kritikatzeko, ezta? Bira, kasualidadea izan da, asteburuenetan, baita Coachelan, The Strokes taldeak, bere azken abestian, gainera askotan abeste ez duen abesti bat, estribilloan esaten du What Side Are You On, eta, kasualidadea izan da, What Side Are You On hori kantatzen ari ziren bitartean, pantaietan agertu zirela, Irango eta Palestinako, irudiak, eta gero baita, estatu batuetako arrazakeria kritikatzen zuten beste irudi asko agertu ziren, eta poztu naiz pentsatzean dirudi hor jende famatu hau bizi dela burbuila moduko batean hor goian, eta ez dutela inoiz beruntz begiratzen, ezta? Eta ikusten dudanean famaturen batek edo olako ez dakite eragina den hitza, baina gizartean eragin bat duen pertsona batzuk nolabaite egoera batzuk aurpegiratzen dituzela edo ezagutarazten dituzela edo zabaltzen laguntzen dutenean horrek poza sortaren zaten dit. Eta orduan hori nire maite duta. Ziona. Gauzat gehitu nahi dulen aipatu dudan horri, Sevillako fanzonean gertatu zen hau. Donostiako fanzoneetan baldintza ekonomikoak bestelakoak izan ziren eta errespetatu ziren katxeak eta duintasun ekonomikoak behintzate, baina Sevillakoan ez. Zein da zure maite dut, June? Nik asteburuakin dauka zerikusiare, baina ez dauka futbolarekin zerikusirik. Maite dut, nola azaltzeten, ze badauka maite dut, ez bat barruan ere, baina maite dut euskal dantzak aurrera egitea eta garatzea, esango nuke. Ez dantza aldatzeko modu batean, baizik eta dantzatzeko pertsonen artean, ze iruditzen zait, euskal dantzako ditu dantza asko oso oinarrituta gizonentzat eginda dauden dantzak direla, edo emakumeentzat egindako dantzak direla, bikoteka dantzatzen denean neska eta mutil dantzatzen hobe dela, eta neskek gonarekin dantzatu behar dutela eta mutilek galtzekin, eta posten hau dantza talde baten parte izateak, non aldaketak eman diren eta ematen ari diren gaur egun ere, non gonarekin dantzatu nahi ez duen neska batek galtzekin dantzatzeko aukera duen, eta diot hau ze asteburu honetan izan gara dantzataldea lesakan, beste dantzatalde batzuekin batera dantzatzen, eta ikusi dugu dantzatalde bat, oraindik ere, ez, bere haien autu bat izanik jarraitzen dutena, neskek bai edo bai gonarekin dantzatzen, mutilen galtzekin dantzatzen, eta segun ze dantza, genero bakoitzeko pertsonek dantzatzen, eta ikusten ari nintzen bitartean, bai oso ondo dantzatzen dute, eta ondo zegoen ikusten ari ginena, baino bai sentitzen nuen, nik ondoan neukan lagun batek dantzatalde horretan ez zuela tokirik, adibidez. Ze bada pertsona bat, hasieran pixka bat kostatu zitzaiona, baina segituan esan zuena nik onak ez ditut jantzi nahi. Eta gure dantzataldean arazorik etzen egon, hartu galtzak eta listo. Eta pozten naiz ikustea dantzataldeak aldaketa horiek ematen dituztena. Egia da, alde batetik ere behartuta eman ditugula, ez? Guk gizonezkoen dantzak diren horiek ikasi behar izan ditugu, gero ez da mutil gutxiago daudelako euskal dantza egiten, eta gero ez da mutil gehiago daudelako futbolean edo eta beste kirola askotan, baina horrek ez du kentzen arroparen inguruan, guk dantzatzen ditugu mutilentzako horiek neskentzat esleituta dauden gonekin. Baina, horixe, nire maite duta da eskerrak euskal dantza ere garatzen ari den. Bertatik etzintudan entzutan ta jeitsi zara barriz.
Imanol González Gurrutxaga, zure maite duta falta zaitez? Bai. Bera, justu asteburuntan ni Sevillatik nahiko urruti naiz, etxetik oso gertu. Eta, baina bai egia da, egon naizela atzo bertan egon nintzen Bartzelonako nire lagun batekin, justu hemen bizitzen nahi dela denbora batez. Eta kurioso zaiten, eta orokorren maite dut, bi mundu juntatzen zaizkizunen aldi beren. Hau da, ni euskalduna izan da Bartzelonako edo Euskal Herritik kanpoko edo Euskal Herritik kanpo ezagutu duten pertsona batekin topo ite detenen, eta baten ez unen imaginatzen bi mundu horiek inoiz topatuko zienik, evidentemente pertsonek bidaiatu aldute eta aukera hori noiz baiten gertatuko zen, baina bai, beti sortzen dit txoke hori eta nahiko polita iruditzen zait, eta hori da nire gaurko maite duta. Nola askotan dituzun zure inguruak eta zure lagunak oso lotuta leku zidatz batzukin, eta baten ikuste duzu pertsona bat leku horietatik ateratzen dena. Pixkat, adibide oso arraro bat izango litzeke supermerkatuan egunero ikuste duzun pertsona hori bapaten kalen ikuste duzunen, pixkat nahiko sentsazoa antzekoa, baino kasu honetan, igual, supermerkatuko langileakin baita ilusio pixkat itxe dizu, baino kasu honetan gehiago. Entzulio, goizeko 10:39 minutu ditugun honetan, gure txatean ez dago mezu berririk, ez dago maite dut berririk, eta gu gainera abiatu behar dugu gaurko puri-purian tartea. Hainbat gomendio dazkago zuentzat, baina bitartean Marenen zure zain entzuten ari gara, eta Maren abeslaria, gurean izango da asteazken honetan gure elkarrizketa akustikoetan. Lasai zauzela uste dut, badazpada hueltatzen bazara, zure zapatak prest dagoz, zure zain, taize bolada indaretzuek jadan eta ikaratzen, zeu zarela sentitzen dut, etzera zaretu nahian entzuneari eskatzen, ez dut aukera ugaldu nahi, ez dut aukera ugaldu nahi. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? 20 minutu guardiko 11:00 eta guk esan da bezala, puri-purian tartea egin behar dugu zuekin, gaur gure gonbidatuak gerosiago heltzen joango zaizkigu, eta, ohiko astelenetako, emisi ordena edo gure gaien ordena aldatzea erabaki dugu, proposamenak lehen zuekin elkar banatzeko, eta proposamenen artean, lehenengoa, Imanol González Gurrutxagari eskatuko diot, ze badakit gero nire proposamenan ere pixka bat nabardurak edo eztabaidarako espazio izango dugula, eta Imanol, zein da zure proposamena? Nik gaur kontan ekarri zuet Berlin telesaiaren bigarren denboraldia. Estenatuko dala oso laizter, maiatzean bertan, eta ikusi ahal izango dugu, beti ezela, maiatzak 15 Netflixen. Eta guandik estrenatu gabeko denboraldi bat da, baino pixkat aurreko asten ekarri nizuen hausnarketa bat ekarri nizuen bezalaxe, gaurre bai nahiko nuke pixkat ez zainbeste trailerrai buruz hitzein, ez ikuspuntu komertzial ikuspuntu hortatik, baino bai nola telesail batek beti dauken aukera aldatzeko eta pixkat aukera berriak bilatzeko beti bezala, baino ingurua begiratu, zaleen iritziak irakurri, eta horren arabera denboraldi berriak aldatu edo berdin mantendu. Kasu honetan, bigarren denboraldiko trailer honek erakusten dunez,
ikusten dugu Berlin telesaia, hau da, La Casa de Papel telesaietik datorren spin-off berri hau, bueltatu dala pixkat La Casa de Papel estetika hortara. Lehenengo denboraldia zentratu zen asko amodio kutsu batetik, Berlin romantikoa ezagutzen genuen gehiago, nola neska bat ezagutzen zuen, eta maite mentzen zan pertsona hortaz, eta, pixkat, lapurreta mundu hortatik ateratze zan telesail baten proposamena izan zan. Eta iruditzen zait, ondo zegola, ze azken baten ikuslea, ja más o menos bazekiten La Casa de Papeletik Berlinera jongo zala zuzenean, orduan gehiengotxuak ezer jakin gabe edo trailerra ikusi gabe ere telesaia Berlin hau ikustea jongo ziela. Eta zentzurtan gustatu zaiten proposamen berri hori eta pertsonaia ezberdin bat danez eta nagusia orain gontan beste pertsona bat danez, beste aukera bat ematea mundu berri horri. Baino, nei bereziki ez zaiten oso interesgarriain, eta nik usteet jende askori nahiko arraro intzaiola baten aldaketa buruzko hori. Orduan, bigarren denboraldi hontako trailerren ikusten danez, berriro bueltatzen dira tiroak, berriro bueltatzen dira lapurretak, berriro bueltatzen da Berlin ezagun hori, guk ezagutu genuen, La Casa de Papelen ezagutu genuen Berlin hori, eta iruditzen zait, ez dakit, hasiera batetik ja hori izan planteamentua, hau da, lehenengo denboraldia ingo dugu zerbe berria eta bigarrengoan emango diogu ikusleari bila zebilen hori, baino, kuriosoa intzait, nola bapatean, lehenengo denboraldiak inintzuten aldaketa brusko hori mantendu dan guain bigarren denboraldi hontan, eta lehenengo denboraldian, bazeuden lapurretak eta bazeuden pertsonaia berriak, pixkat mundu hortara eramaten gintuna, baino, irutzait guain gontan ja postu zuzen bat dagoela lapurretei, tiroei, eta aldaketa izan dan denboraldi indutena, baino ikusle bezala eta zale bezala nahiko interesgarri irutu zait itzulera hau. Gero, jende askok esango du baita, igual nahiko mugimendu merkea izan dela eta jundiela zuzenen ikuspuntu komertzial bat lehenestea. Baino, niri gustatu zait eta irutu zait nahiko mugimendu inteligentia indutena. Neri esan behar dut, Berlineko lehenengo denboraldiak eninduela bat ere engantzatu. Neire ez. Osea, ikusten hasi nintzen, eta esan, interesante, agian, zeroz ezberdina, erdian utzitun. Bai, eta berdina gertatu zaiten El Señor de los Anilloseko telesaiakin. Lehenengo denboraldia intzuten, jendeari asko ez zaien gustatu, jendeak gorrotatuzun pertsonaia berriak sartu izana, beste gauza batzuk gorrotatu zituzten baita, baino hori nahiko subjetiboa da. Baino, iruditzen zait, beraiek ez zutela inungo aukeraik, edo ez zutela inungo kontrola hartzeko erabakirik hartu, eta telesaian hobekuntza behidatzeako ez zutela inungo aldaketaikin, eta ondorengo denboraldiak berdin jarraitu zutela, eta kasu honetan aldaketa hau ez dakit izan den zaleen gandik etorri den gauza bat, edo beraiek erabaki duten gauza bat, baino iruditzen zait nahiko interesgarria dela. Bai, nik uste pixkat badela ez, desengantxe horretatik azkenean nik espero nuen Berlin bat, potentea Berlin zirikatzaile hori eta ikustea hain lasai eta nik uste jende asko desengantxatu zuela, beraz da berbigarren denboraldia. Gainera, hemen ez dira ez dena batzuk Donostian grabatu. Bai. Zakete, agian asmatzen egin. Trailerra ikusten hori dizuzein neri behintzat batzuk baitzen. Bai, sekuentzia motz batzuk, hori da. Trailerran ikusten da, sekuentzia pare bat, behintzat, Donostin badaudela, ez dakit nola garatzen dan hori, baina bai, de hecho bere garaien izan ditun lagun batzuk Donostin grabatzen jazuten, baina ez dakit zenbat azalduko da, ez ezer. Netflixen, ez da? Hori da. Netflixen izango da ikusgai beraz, Imanolen proposamen hau Berlin, and the lady with an ermine, hauskatu behar da. Bigarren denboraldia. Berlin bi. Tira, hausia Imanolen proposamena, eneko zureare entzun egin, nuke? Bira, nire gaurko proposamena pixka bat bitxia da baita. Zenik ekarriet film japoniar bat, River izena duena, baina gazteleraz ezakiz itzuli da oso ezberdin, gazteleraz itzuli da Atrapados en un bucle. Bale. Ara. Ibaia izan beharrean? Bai, izan beharrean... Gazteleraren itzulpenak historikoki... Erreka, bai. Ezakit. Ura, behintzat. Ura, bai. Izan da... Mera de bi aukera. Jatorrizko hizkuntzako esanaia izatea
zerbait gertuago atrapado zenun bukle delako hortatik, nola baite, irtera gabeko zirkulo batean lotuta edo ez dakit nola itzuliko genuken, edo jatorrizko izena izatea ibaia edo erreka ez, apostu egingo genuke bigarren aukera honengatik, ze Espainiar, pelikulen Espainerarako edo gaztelerarako itzulerak beti izan dira bastante xelebereak. Beti hori da. Background bat, badago hor historiko gogor bat, oso gogorra, eta grazia handia egiten dira Amerika Latinan hasten zarenean pelikula bat eta zitze egiten, eta zu gaztelera zari zara, joera duzu gaztelerako izenburua esateko. Hori da. Baina 180 pikuan ez du bat ere antzik eta euren itzulpenak askoz logikoagoak izaten dira. Haien batzuk ere badaude. Batzuk bai. Baina orokorrean gehiagotan alde esango nuke. Bai, hori da. Bueno, jatorrizkora bintzat. Bai, hori da. Banik River gomendatuko dut. Eta, film nahiko bitxia da film japoniar bat, esan bezala, eta hau gertatzen da herri Kibune izeneko herriska batean. Eta herriska honetan, badago nolabaiteko, hotel moduko bat, ezta? Eta han daude, hainbat, idazle bat, bi enpresa buru, eta beste, jende gehiago, hotel hortan, bere estantzia edo egunak han igarotzen. Eta, bapatean, gertatzen zaie hotelean dauden guztiei, langileei, eta, bezero guztiei, gauza berezi bat. Eta dela, 2 minutu igaro ostean, berriz ere 2 minutu atzera egiten dela. Eta bizi dira 2 minutu konstante batzuetan eta ezin dute bukle horretatik atera. Bale. Osea, 2 minutu berak dira. Hori da, eta ari dira berriz ere bizitzen, eta baina beraiek kontziente dira, eta saiatzen dira 2 minutu horietatik, nolabete bukle horretatik ateratzen. Eta, filma horren inguruan da komediazko film bat, esango nuke, nahiko bitxia, gainera, gustatu zaidan gauza bada, 2 minutu horiek, 2 minutu bakoitza, plano sekuentzia baten eginak daudela. Beraz, 2 minutu horiek jarraian ikus daitezke, nolabait, nik esango nuke eskuarekin grabatu dutela gainera, ze batzuetan nabaritzen da dardara edo pixkat The Office estilora grabatuta esango nuke, eta pelikula bitxia, nire atentzia dituzian egia esan sinopsionek, eta benetan gomendatzeko modukoa, Eta Prime Video dago. Vale. Nante negon. Hementxe Enekoren proposamena, Prime Videon ikus daitekeen, River, pixkat klaustrofobikoa dirudiez, 2 minututan ataskauta bizitzeak. Estetikoki ez da klaustrofobikoa. Eta gaina nahiko komedia da, nik esan nuke komedia dela gehien bat. Hauxe Enekoren proposamena, River eta Imanolena ere entzun nahiko nuke. Imanol, azurea egin duzu berkatu, junena falta berkatu. Nire gomendioa bada lehenagotik ere aipatu izan dugun teleselba, baina denboraldi berriarekin iritsi da Machos Alfa Netflixera, eta pasaden ostiralean okerrezpanago argitaratu zuten denboraldia, nik ez dut tartea izan ikusteko, baina irakurri dudala pixka bat jendearen iritzia zein izan den. Denboraldi honetan, gure protagonistak ez badakigu dekonstrukzio matxirulo honetatik ateratzen saiatu, dekonstruitzen saiatu zirela, ez? Eta ematen duenez, pixkat buelta egingo dute haien hasieretara, eta hasiko dira pixka bat beharaien, berriro ere maskulinitatea reinventatzen edo esango genuke edo berrasmatzen, sortuko dute Pakto Patriarkal SL izeneko komuna bat, lau gizonak bizitzeko toki bat, non emakumeak ez diren biziko bertan, eta haien asmoa behintzat bada lau etxe sortzea bertan eta lauak elkarrekin bizitzea. Eta hortartean egongo dira dibortzioak, zaintza kontuak, autokarabanak jartzen duenagatik ere deskripzioan, zerbaitengatik da, eta trailerran ikusiko duzue. Eta egia da iritzi orokorra badela oso denboraldi ona dela, Machos Alfak ari dela hartzen nahiko umore eta kritikatik bide ona, eta gioi aldetik badagoela arrisku bat gai zailetan sartzeko eta ondo ateratzeko.
garrantzitsua badela ere. Eta hori, jendearen eta ikusleen iritzia izaten ari da, bosgarren denboraldia oso ondo joan dela, batzuek asteburuan bertan ikusi dute goitik bera, azkenean denboraldiak uste dut 6 kapitulo ez dakit dituen 6 edo 8, eta ordu erdiko kapituloak dira, beraz azkar ikusten den zerbait da, eta baten batek edo esaten du hemen gustatuko litzaiokeela 6. denboraldi bat konfirmatzea, beraz jendea gogotsu eta gustora ari da ikusten, eta horixe da nire gomendioa Netflixen dagoen Machos Alfaren 5. denboraldia. Machos Alfaren 5. denboraldia gomendatu du Junek, eta ikusten dugunean denok ere, egingo dugu pixkat genero ikuspegiaren analisi hori. Beti ere esango dugu, ezta, telesail hau ikusi behar dela, konstiente izanik egiten ari diren burrada guztiak, burradak direla. Hori da, eta hala eta guztiz ere, batzutan pixkat betorreko morea jantzita ere. Ze ulertzen dugu, atzean dagoen gidoi lan horretan badagoela, genero perspektiba hori, eta hain zuzen ere hor ari direla pixkat jokatzen, baina batzutan gertatzen da, eta Hugo Juri ezeiza Arandiak askotan aipatu du, ez dakit, esaterako zinemaldian alako arrakasta izan zuen, nola zan? Los domingos. Ez, el jefe ez, baino, el patrón. El patrón pelikularekin, bazuela jarrera asko, nahiko kaspositoak, nahiko heteronormatibo jebiak, eta jendeak parra egiten zuela, eta berak esaten zian, hori da, uste dut hemen barrea, eta gero baiestatzen duzu hori ikusten da, ez, pixkanaka antzematen duzu, barre hori ez dela, ze kritika ona egiten ari den patriarkatuari, baizik eta zu identifikatzen ari zarela, sentsazio hoiekin eta jarrera hoiekin, ez? Eta horregatik hor... Nik uste dut telesaio honekin berdina dela. Identifikatuta sentitzen ari bazara, eman buelta bat zeagian, ez zenuke ala sentitu beharko, edo ez lizuke grazia egin beharko identifikatuta sentitzea. Hori da, badago hor espazio bat norbera ausnarketarako, eta badago uste dut genero kontuetan akaso hain ibilia ez dagoen zenbait gizonentzako, eta aukera bat, nolabait lehenengo pausoiek emateko hainbat gaiekin, baina pixkat kontuz. Ez dakit... Teoria asko espalin badaukezu eskuartean, igual ikusi baduen norbait ondoan duzuela, betorreko more horiek jantzite izango dituen norbaitek pixkat lagundi ezazuen hemen gida egiten. 5 minutu eguerdiko 11:00 eta nik azken proposamen bat ere badaukat, eta pelikula hau gainera aurtengo zinemaldian ikusteko aukera izan nuen, Le Étranger edo El Extraño, horrela itzuli izan da, El Extranjero barkatu. Ez dut itzulpenen batean El Extraño ikusi dudala, baina tira, filminera ere El Extranjero... Latinoamerikan? Igual, ez dakit. El Extranjero bezala iritsi da filminera, eta baita hegoaldeko Espainiar estatuko zinemetara ere. François Ozonen drama bada, eta hemen Albert Camiren lanean, El Extranjero lan horretan oinarrituta dago. Argelen 1928an kokatzen da historioa, eta bertan Merceau izeneko gizon bat, Benjamin Boisson da aktorea, ikaragarrezko lana egiten duena, uste dut hemen Imanol da biok ados gaudela, ez aktoretza lanak onak direla. Hau diot, Imanoli guzti zezio gomentzitu. Bada pixka bat, ez dakit, novelak berak kokatzen duen historio bat, ez, eta hemen aipatzen da pixkat Camiren filosofia bera, existenzialismo puntu hori, desidia puntu hori, utzikeria puntu hori, ez zerk nolabait aldatzen ez dion gizon gazte baten jarrera, 30 urte ingururekin, bere amaren hiletara joan, eta malko bakar bat botako ez duen gizon bat, urrengo gunean Mari bere lankide batekin alako abenturatxo bat edo bizitzen duena, baina berriz ere bere normaltasunera dator, bere lankide hori, Rebeka Marderrek gorpuzten duena, maite mindu da arekin, bizizan duten maitasun historio intenso xamar bat, badirudi bera ez duela ezerk mugitzen, eta gertatuko da hor, oharkabeko plan bat sortu da, ausazko plan bat sortu da, eta gertatuko da, pixkat pelikula mugitu edo astindu beharko luken gertakari bat, naiz eta pelikula bera, ez den gertakari horretan ere gehiago oinarritzen, ez? Nik uste zentroa, Manol pertsonaian dagoela, pertsonaiaren jarrera, pixkat, ez dakit estoiko den hitza, hori ere ez da, insulsoan, ez du ezertarako grinik erakusten pertsona honek, ez dauka inguruan ezer ura mugituko duenik, eta elegantzia zinematografiko bat badago, agian aspergarri xamar ere gerta daiteke, edo
kafezalentzako zinea dala esango genuke, eta hala ere gusta ez dakizukeena. Bai, egia da, irudi aldetik oso polita dela, lokalizazioak oso ondo daude. Pelikula baita hasten da, duela urte askotako, ez dakit zehazki ze urteko, baino garaioitako... 30. hamarkadan da, 20. mendeko 1930 asko. Garaioitako irudit, analogiko benetako irudikin, eta horrek jakokatzen zaitu ikuslea mundu erreal baten, eta nik uste horrek asko laguntzen dula. Eta aktorek orokorren iruditzen zait oso ondo daudela, eta bai, protagonista zoragarri dago, egia da la personaia nahiko zail bat, ja hasiera batetik ikuste dugu pertsonaia nahiko konformista bat, ezer kestiona inungo emozioek sortzen, bere gauzakiteko erak edo ekintzak daude guztiz logikatik eramanda eta dena hotzetik, eta dago momentu bat bere ezagutzen dula pelikulan zehar ezagutzeko emakuma bat, eta momentu hortan emakuma honek esaten dio maite dula, eta galtzen dio, zuk maite nauzu, eta beak esaten dio, esaten dio, zurekin ezkondu, nahi, zuna ez unerekin ezkondu, eta ez da erantzuten du. Bueno, vale. Berdin zait. Hor ja ikusten da pertsonaiaren faceta hori edo motivazio badiudi razionalidadeak emozioak irentsi dituela, baina batzutan jarrera oso razionala ere ez da, hori ere ez. Eta azken baten gertaera bat dago, ezakit jendeak jakingo duen liburua nahiko zarra da, baina gertaera bat dago, eta horrek komplikazioak ematen dizkio bere jarrera horrekiko, juizio bat gertatzen da, eta bertan denek leporatzen dute ez dela gai izan, ez bere ama hildanen negar bat botatzeko, ez gertaera hau gertatzen danen pertsona normal bezala reakzionatzeko, eta bai, gustatu zaiten orokorren, bai, momentu askotan iruditzen nun, bere pertsonaiak ez zula gauza hondik aportatzen, eta ez zegoela existenzialismo maila hau da, dena zala, nik liburutik gogoratzen dutena, eta 77ko pelikula esango nuke dela, 77ko pelikulatik gogoratzen dutena da, askoz hausnarketa sakonago bat dagola pertsonaien atzetik, eta ez dela konformismo puntu hortatik, edo zazken baten nik uste dut pertsonaia batekin pasiboa izan edo aktiboa izan empatizatu behar dezula, eta bere jarrera ulertu behar dezula nundi datorren eta zergatik iten dituen gauza horiek, eta iruditzen zaiten olako pelikula luze baten, ze pelikulak 2 ordu uste tira duten ditula. Pelikula luzea da, bai. Olako pelikula baten behar dezula, lehenengo ordu aguantatu dezakezu pertsonaia honekin, ze ikuste dezu pertsonaia bat serio dagona, isilik, pentsatze dezu bere barruan gauza asko gertatzen dela, baina ja, bigarrengo orduan esate dezu, pertsonaia honek nozbaiten esan marko du zerbait, ez? Bai, badago puntu hori, nekatu, ez dakit, ikuslea ezer oso sentiarazten duena, baina ez gertakarietatik, baizik eta gertakari ezetik, edo... Bai, eta ekintzetatik, edo bere ekintzak koherenteak dian, ez? De hecho, gertatzen da momentuan, ez dugu aipatu zer da, baina, gauza bat gertatzen da pelikulan erdialdean, ez dezu ulertzen zehazki zergatik iten ditun gauza horiek, ez dakizu datorren existenzialismotik, ez dakizu datorren bere konformismotik, ez dakizu bere lagunak kondizionatu dulako. Hori da, bere lagunaren papera Pierre Lotin aktoreak egiten du, beste paper, beste interpretazio puxka bat, esango nuke, eta kaso horrek ere pixka salbatzen du, ez badago beste pertsonaia hori bizirik dagoena, oso aktiboa dena, jarrera hola arroputz xamarra duena, eta ematen diona kontrapuntu bat, eta tira, niri asko gustatu zitzaidan, Iruditzen zait oso pelikula interesgarria dela, baina ulernezake entzuleren batek kaso egiten badit, filminera jo eta El extranjero, François Ozonen pelikularen bertsio hau ikusi eta esango balit. Nahi pixkat gogorra egin zait. Bai, gogorra ez mingarri edo gordin sentsazioan, baizik eta hau adreilu puxka, ez? Mugortan egon daiteke eta uste dut dela sartu edo ez sartu, nik onartu behar dut zinemaldian ikusi nuela, eta hor badaukazula kaso aretoan beste zine mota bat irensteko gaitasuna, ez dut bilatu behar dela momentu hon bat pelikula ikusteko, ez dela etxeran ekatuta iritsi eta pixkate hola gozagarri xamar ikus daiteken zerbait, baina konektatuzkero, iruditzen zait bai, interesgarria dela, eta gero zinematografikoki, estetikoki badauka txuri beltz, pixkat leiker hori ez, leika monokrome edo kamera hauen txuri beltze oso nitido, oso zehatza eta eraberean argi kontraste handikoa eta oso faktura tekniko ederreko pelikula da. Eta
iruditzen zait lan oso ona egin dutela, gaur egungo aktoreek izan dezaten, hau goiurik askotan esaten duen zerbait da, ez du... Tiene cara de iPhone, Hori da, iPhone aurpegia ez dute aktorek. Badute, 30ko hamarkadarekin, duela ia 100 urteko historia batekin sinesgarri gerta daitezken aurpegiak, eta hori ere uste dute casting zuzendaritzaren, eta meritu bat ere badela. Bai, de hecho, protagonista da momentu baten playan ondartzan sartzen dela, ureta sartzen dela ondartzan daula, eta ja bere gorpuzkera eta nola bularra dauzkan bai. Eta tripa oso fina, eta hori ja detaile txiki horrekin ja, iruditzen zait, ez dakitzeatik, baina daukagu oso sartuta garaioitako gorputz mota horiek. Hori diotez, gorputz motak ere, gorputz muskulatu bat duela 60 urte, eta gaur egun muskulaturak ere desberdinak direla. Eta hemen badaude pixka bat... Tripa sartuta, birikak beteta... Bai. Aldorzatik ere lan ederra egin da. Hau nire proposamena filminen ikus dezakezuen, El Extranjero, izen horrekin, Le Étranger, daukazue ikusgai, eta gaueko ez goizeko eguerdiko 11 eta 4 minutu izatera doazen honetan, bagoaz estudio zentraletara, ez Bilboko estudioetara, Itxaso Leon Kareagaren eskutik, azken ordukoa gurera ekartzea. Itxaso, egunon? Kaixo, egunon, gogorekarriko dugu pertsona migratzaileak erregularizatzeko ezoiko prozesua astelen honetan bertan jarri dela bian Espainia estatu osoan, Euskal Autonomia Erkidegoko herrialdeetan barne. Eta kalkuluen arabera, 30.000 pertsona inguruk balia dezakete aukera hori. Prozedura telematikoki hasi zen iragan ostegunean, hilaren 16an eta astelen honetatik aurrera esan bezala aurrez aurre bete daiteke. Hori bai, ziurgabetasuna dago epeak estuak direlako eta egoera egiaztatzeko beharra dagoelako, kasu batzuetan jatorrizko herrialdeetan lortzea zaila den dokumentazioarekin. Erregularizazioa eskatzeko EPA 2026ko ekainaren 30ean amaituko da eta izapideak egin bitartean eten egingo da itzulera prozedura oro. Gainera, eskaera izapidetzeko onartzen denetik, behin-behinean baimenduko da bizitzeko eta lan egiteko eskubidea. Erregularizazioaren onuradun izan daitezke joan den urtarrilaren 1 baino lehenagotik estatuko lurraldean dauden pertsonak eta egun hori baino lehen eskaera egin zuten asilo eskatzaileak, baldin eta eskaera egiten dutenean eta aurrekari penalik ez dutenean herrialdean 5 hilabete jarraian. Eskaerarekin batera besteak beste egonaldiaren iraupena, aurrekari penalen ziurtagiria eta kasu batzuetan bakarrik Espainiako gobernuak atzerritartasunaren arloko laguntzaile gisa egiaztatutako gobernuz kanpoko erakunde batek ziurtatutako kalteberatasun txostena aurkeztu beharko dituzte. Onuradunek urtebetez bizitzeko eta lan egiteko baimena lortuko dute horrela eta epe horren ondoren atzerritarrei buruzko erregelamenduan jasotako baimenetatik egonkorrago batera igaro ahal izango dira edo baldintzak betetzen ez badituzte beste urtebetez luzatzeko eskatu ahal izango dute. Horixe oraingo zaipatuko duguna eta bestalde informazio praktikoan azkar esango dugu ere arreta eskatu duela trafiko zuzendaritzak errepideetan A15ko 151 kilometroan Berastegiko lotunea itxita baitago Donostiako noranzkoan bidelanak direlata. Eta esan bezala horrexekin geratuko gara, ordubete berrituko dugu informazioa. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu, eta informazio praktiko horri akaso gehigarri, lehen ere aipatu dizuegu, gaur saio berezi egingo dugu etxe honetan, Realaren kopa txapelketaren ospakizunak eta bestelakoak kontatzeko, baina horrek Donostiako hirian, eta egun guztian zehar gainera, hainbat kaleen eteteak eragingo ditu, trafiko mozketak, autobusei igarotzen den momentuan ere, ilarak eta bestelakoak, beraz, gaur Donostiara ospakizun girora bazoazte ondo, bestela, neurtu nun aparkatu eta nola mugitu, kaleak ibilgailuz igarotzeko nahiko korapilatsu egongo direlako. Goizeko 11 eta 6 minutu, ia 7 minutu dagoeneko, bagoaz aurrera. Bizitza autuz autu osatzen dugu, zer ikasi, zertan lan egin, norekin egin bidea, zein toki edo herrietan bizi, eta zein eratara bizi. Modu askotara bizi daitekeelako, baina geroz eta gutxiago bizi gara lehen sektoretik, baratzetik adibidez. Bada auto hori egin zuten Mikel del Riok eta Sofi Eliesenek Hartzabal baserrian bizi eta lan egitea.
Gure aita sarean eskelak leitzen dabil. Itsasondo eta Ordiziako kontsumo talde baten parte den familia honek ordea, azken denboran euritek eragindako kalteak jasan dituzte, eta haien inbertsioak eta lanak kolpe handia jasan du. Horregatik laguntzeko bidea ireki dute, eta crowdfunding bat martxan jarri dute. Guztiz inoiz itzal ez dadin. Jasangarritasunaren bidea aukeratu zuen familia honen bidea eta lana ezagutzeko asmoz eta behar duten laguntzaren inguruan hitz egiteko gurean da Ander del Rio Zubeldia. Egunon eta ongi etorri eta barkatu hasieran Mikel ditu dizut. Lasai, ongi etorri eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Ander, baditugu bi galdera bigarren kafean normalean goiurik egiten dituenak, aurreko juri ez da. Nei tokatuko zait. Agian Inigo zu. Neko egingo ditu. Ez, zer horrekin. Nik egingo ditu. Dira, bigarren kafeako bi Galdera. galdera. Zehar aldatzen jonkara. Hori da. Bueno, bi galderak onakoak dira eta bietatik bat aukera dezakezu erantzuteko. Lehenengoa motza eta erresa. Enik buelta emango dizkiet. Nola visualizatzen duzun zure hileta, zure funerala. Nola imaginatu, nola nahiko zenuken zure funerala. Bigarren galdera berriz, pixkat luzeagoa eta konplexuagoa izan daiteke, baina nahiko erresa ere bai. Zinema zuzendari bat iritsiko balitz zure gana, eta esango balizu, pelikula bat, gidoi bat osatu nahi dut, zure bizitza oinarrituta, baina ezin dut zure bizitza osoa kontatu, pasarte bat, momentu bat, konkretuago bat, zerbait, garai bat, finkatu beharko genuke pelikula hori egiteko, ze momentu izango litzateken hori. Hauek bi galderak eta zuk bat aukera dezakezu. Bueno, ez nuke jakingo zein aukera, lehenengo aukeratu bet, errezagoa ditzen zaitelako. Nola visualizatzeten, ospakizun bat bezala ez, agur bat, nire ingurukok ez, elkartuta. Ados, alaxe visualizatzen du eta galderekin jarraituko dugu june. Orain bai elkarrizketan pixka bat sartuta Ander. Lehenik eta behin galdetu nahi nizun, ez? Aipatu dugu Hartzabaltza baserria, proiektu baten parte edo bizi modu baten parte dela, nola eta nondik iristen zarete bertara? Bueno, nolabait bizitzak eraman zigun horrea, ez? Aldaketa urte bat eukien duen, desentekoa, nire bikotea proiektun partean Sofi Alemaniarra da, eta, ni hauntzak nintzen bizitzea, bertan bizi ginen, eta, orduan gelditu zen. Eta orduan bai behidatzen hasi ginela, nolabait lurrekin lotutako proiektu bat, oan hemen nun sortu, o nun kokatu ez, gure buruk. Eta, bertan, biosak baserri baten bizi ziren, eta, bat hiltzan, eta, osabari planteatu genion, ea bertan bizitzeko aukera eukiko genduke, onartu zigun, eta, orduan trastek hartu, eta berta etorri ginen. Alemaniatik ona egin zenuten bidea, eta hasieratik izan zenuten garbi baserrian bizi bai, baina baserriaz ere bizitzeko autu hori bazenukaten argi. Bai, hoi bai. Azkenen Sofitan hemen elkartu ginen, bai nila autu hoi nula, ez, hemen nebilen beste proiektu baten, baratzezain proiektu baten, eta, bertan izatu ginen, eta gero berta junintzen, eta orduan bai ni garbi nokoen, eta bea langile soziala da, baina alare bai gainaz hiruburukoa, Frankfurt erdigunekoa, eta bai nahizola landagune batea, o bentsat han visualizatzen zen bere buru ez, eta lehenengo zarrenan jaiotzak inde, bai ikusten dula famili eredue baserri, o... Bai, landa eren bura gerturago ikusten zuen burua. Eta honek ekartzen du ez, buru jabetza eta jasangarritasuna ardatz eukitzea, beharrezkoak ikusten dituzu etorkizunari begira. Bai, ez, ne ustez buru jabetza elikadura buru jabetza beharrezkoa da herri bat, ez, herri baten ardatz nagusinetariko bat izan beharko luke, ez,
Osea, edo nork eduki beharko zukeen eskubidea elikadura osasuntsu baten eskubidea, eduki beharko zela. Eta hori bermatzeko, ziurtatzeko nekazaritza iraunkor bat burutu beharko zela pentsatzen dut, ez? Bideo horretatik esan dugu, aipatu dugu baratza baduzuela ardatz nagusia ez da, baina zertan datza proiektuak berak zer eskaintzen duzue, okindegia ere bada hortartean. Hoi da, azkenen, baserri aukera eukien dunez, eta bertan planteatuen, baserrik ze aukerak emango zizkigunez. Bai, aldapa malda desenteko lursaiek eta dauzkula, orduan, baratza pixkan mugatuta daukegu, ez? Orduan, baratzaz aparte, ez, baserri dibertsifikatzea pentsatu duen, eta aukeratako bat ogintza zen, ez? Beti gustatu zaikulak ore bai fermentazio luzeko ogie, sofire bai kultura alemana, ez? Ogi mota honetan desenteko kultura dago, eta boixe, asko pentsatu egiesa, aurre egin du norta, baratzakin hasi ginen, nolabait diru iturri azkarrago bat zalako, eta gero, okindegian kokatu pentsatzen, ze baserrin bertan kanpoko eraikin bat eraiki hortako, eta hortan jarri ginen eta eraikitzen. Eta, prozesu luzea izan dela, 3 urteko prozesu okindegi ere martxan jartzeko. Ikasi duzu ere ogia egiten beraz okindegia sortzen zu joan enean, eta aipatu dut ez da sarreran kontsumo talde baten parte zaretela, ez da? Sare bat dago sortuta hor. Hoi da, salmenta zuzena egiten dugu, ez? Alde batetik itsasondon sortu den kontsumo talde bat, eta gero ordizi Goierriko baratza dendako laguntzakin ordizi bertan, ez? Beraien dendatarin jartzen geha ere bai otarrak eskainiz. Eta, Ander, hasi zenuten proiektu hau, duela urte batzuk, aipatu dugu, okindegia sartu zela beranduago, asko aldatu da zuen bizitza eta zuen bide guzti hau? Desente, proiektu zaparte, aitatasun ere eta matasune Sofien partetik eukideu, azkenen orentxe jaio berri zegu 3. Alaba. Orduan izan dira prozesu aldakorra, ez? Burua uste askokin, postasuna askokin bai, baina ikusten da, ez? Aurrea dala, aurrea dijola, ez? Aukera daula, ez? Bidegarri dala, eta gustora. Eta ikasten, ez? Proba de error askokin, baina ikasten bai. Ander, aipatu duzu, zuen landak badirela, ez, maldatsuak, eta horrek ekartzen dituela zailtasun ezberdin batzuk, eta horietako bat izan da, ez? Euritek ekarri dituzten, kolpeak. Hoi da, gune bakar ere bai, urrasko jasaten dola, eta bai, nola lehena bai pateten, malda desenteko lursai dazkeu, eta orduan, biterraza ingin ditu, beste 2 invernero jartzeko, ez? Orain batekin nahi galanen, baina bai beharrezko ikusten duen koizpena eukitzeko urte guztienez, gehien bat transiziotan, ez? Udazken udaberri transizioetan, beste invernero bat gutxienez. Eta horregatik, biterraz hauek burutu genitun, eta zoritxarre, neguntako euritekin, bertan bera eroizagu. Eta horrek ekarri du inbertsioa handi batzuen partetik, azkenean horiek sortzeak, eta ekartzen du kolpe horri aurre egiteko ere laguntza behar izatea, ez da? Hoi da, gehien bat, ingenitun terraza bertako harrikin eta lurre mugituz, eta eurik pixka kanalizatu genitun, gehien bat gainazaleko urek eta, baino emate honez lur azpiko ur desente justu ematen do gune hortan, ez? Eta ordu harri jarri beharko zala eta base hon bat esan digu, eta orduan aurrekusitako aurrekontue
€9.000 gutxi gora berakoa eman ziguen. Eta, bai da, inbertsio potentea guretzako, ez? Azkenen, ze orain arte bastante inbertitu da, gure aurrezki guzti, bai okindegi martxan jartzeko eta lur mugimendu hobe ekiteko. Eta orduan, horrexegatik, ez? Sofiri bururatu zitzaio, martxan jartzea crowdfunding kanpaina, ez? Azkenen, jenden borondaten pentsatu duzu. Aipatu duzun crowdfunding honetan laguntza emateko zein bide, nondik egin beharko luke entzuleak bere bidea edo aportazio hori? Bai, Sofi kontrolatzen dago gaia gehien bat, ni baino. Sortu dau pagina bat. GoFundMe. Itzena azten dutela. Eta, azkenen zabaldu dugu lotura honena, eta, da sartzea, bertan azaltzen da deskribapena gertakarina, argazki batzuk eta, pixka gure proiektu hola azalen azaltzen daure bai, eta bertan aukera ematen bakoitzak nahi dona donatzeko, eta gero hori bai, jendek bai zabaldu ezkeo, eskertuko genuke ez, azkenean. Ander, honez suposatzen dute ere zuen bezeroekin ere arituko zaretela eta zein da jasotzen duzuen haien iritzi edo haien babes hori, nolako ari da izaten? Azkenen ez, pixka gure komunidade txikie sortu dugu ez, gure ingurun, eta beti, babes ona ez, azkenen, ikusten dute ere, azkenen nola erlazio zuzena beraikiko, bai ikusten dute nola gabiltzen ez, eta bai, eskerrona, eta beti eskertzeko laguntzeko prest, eta bai, eskertzen dugu beraien jarrera esan. Bilatu nahi duenarentzat azalduko dizuegu GoFundMe bilatuta Hartzabaltza Hartzabaltza baserria crowdfunding jarrita segituan topatzen duzuela, baina bestela GoFundMe, FUND idatzita, GoFundMe, jarrita ere baina horrexena bilaketa motorrari lan hori eskatzea da eta jartzea bertan Hartzabaltza baserria crowdfunding eta listo. Bieratara azkar aurkitzen den bestela ere Instagram hori da hor lotura zuzena duzu, hori Instagram bitartez ere egin dezakezu. Suposatzen dut laguntzeko beste era bat ere izan daitekela, ez da bezero izatea edo bezero berri moduan aurkeztea. Bai, beti dareatek irikita ez, bezero berri batei. Bai, baratza nolabait pixkaia pertsonako purue nolabait lotuta dauketela, baino, beti dare azkenen bajak, berrik, ordu, beti da aukera hori. Ander, bukatzeko bai galdetu nahiko nizukela aipatu duzu, 3 seme-alaba dituzuela orain txikienarekin, txikiak baratzaetik gertu bizitzeak ere emango du postasun eta haientzat ere irakaspena izango da, ezta? Bai, esan lurrakin lotura hori eukitze, bere aberastasuna eukea, eta negu egiten da pixka luzea, baina gero jau da berriinak alea eta hor pixka askatzitu zuen, postasun hori nabaritzen da, esan. Ander, mila eskerra guztia kontatzeagatik berriro erentzulei deialdia luzatzen diegu, dela laguntzeko edo eta behintzat zabalpena ere emateko honi guztiari eta eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko zuei, eta gure proiektu txiki hautsa emateatik. Hartzabaltza baserriaren proiektua gehiago ezagutu berri dugu, Ander del Rio Zubeldiaren eskutik, kontatu dizugu, crowdfunding horretan bat egiteko aukeraren ondu zuen, baina, orokorrean proiektuaren inguruan gehiago ezagutzeko euren sare sozialak ere balia ditzakezue, eta tira crowdfundingan parte hartu bai, baina eurekin bat egitea ere izango da lagungarri, beraz hortxe dituzue bide guztiak prest. Ardi Latxen herrian Merina Gris eta Belakoko Krisen arteko elkarlan honekin egingo dugu urrengo minutu parea eta segituan txokolate giroan murgildu behar dugu eta gainera
maila gorenean. Gustoko ez dudarren, ez gara desberdinak. Ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrien deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina blatu herrian, ardilatzen herrian, aite zinen herrian, gustoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok gabiltza hemen, batetik. Babeatzen. Goiuri ez egoteak pena ematen digu. Bai, pena ematen digu, nari ez eta enderteko pena ematen, Bestetik, esan beharra daukagu. Gehiago daukagu. Bai, June ari dela salibatzen Pauloven txakurrak nola. Mira, ni nator gozeakin entrenamendutik, eta esade, txokolate minimo bat jaten duten momentuan jani pozik. Entzuleok, dena ez dizugu kolpetik kontatuko, baina gauzatxo batzuk behintzat bai, eta segituan gurekin oso txokolate giroan murgilduko garela. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, dala pandera, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero, ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Pinpirin jantzin naiz gorko ziteko, Santa Mañako feste parako, motoztiritsi gera lokaltzez lepo, la plazan... Entzuleok txokolatez pilatu zaigu gure irratiko maila, eta ez edozein txokolatez gainera. Lander Kornago, egunon? Egunon. Bueno, esan zen igun aspaldi, bazenek arrela zurekin inoiz... Fitxaje estrella bat. Irratiko saio batera. Ez dut asko itzengo behai buruz, bea presentatukoa, baino nei mundu bat irikiten pertsona bat izan da, txokolate munduan, azkenen oso ohituta gare bat txokolate era batea jatea, era batea kontsumitzea, eta bea etorri izan behin jatetxa, esan zegoen, itena izaten guztia gaizki dago. Eta vale, oso ondo, erakutsi jazu mesez. Eta handik aurrea, pixkanaka, formatzen hasi ginen, bea etortzea, pixkat, gure txokolate mundua pixkat zabaltzeko. Así que, hemen gaurko saio oso politiakoiko dugu. Xabi Urizar, egunon eta ongitorri bigarren kafera, are gehiago horrelako txokolate despliegue bat egiten baduzu iritsi orduko oso ongitorri, izango zara beti hemen, Egunon. Bueno, nik beti hola konkistatu goi ditut leku berriak. Pentsatzen dut, bai. Txokolatea zabaldu eta txokolatea bakarria sortzen duen impresioakin ja. Bueno. Ikusiko du nondik hasi, ni pixkate txundituta nagoeneko. Bai, ni ere nago begiratzen, zer den gauza bakoitza pentsatzen egin naiz, seguraski ez errasmatuko zer den, baina, toki batetik haseko adibidez, hor daude kajatxo hori batzuk bezala, horiek zer dira? Bira, gaur bateko eta seguraski gauza asko, txokolatean inguruan. Ekarri duena pixka deskribatzen hasteko, kutsatxo hori hauek badira Taiwanen zuzenean ekoiztutako kakao batzutatik eratoritako txokolateak. Bai, normalean txokolatearen jatorriari buruz oso gutxi jakin ohi da,
Eta gaur ekarrituan txokolateek badute aztarna, badute trazabilidadea, ez? Ardoakin eta beste produktu batzukin gertatzen den bezala, baituzte, uztak edo kosetxak, baituzte loteak, eta produktu gourmet bat dela, aldarrikatzea etorri gara gaur, ez? Txokolateare baita ez, litxarreri bat, edo nik ez dakitola azkar eta fijatu hobe jaten den zerbait. Orduan, Taiwandik eratorritako txokolate oso sarituak, gero komentatuko gu nahi bozu ezergatik. Gero, esnedun txokolate berezi bat, bai? Ze hau kefirrekin egina dago, kefir hautsarekin egina dago, eta egia esan oso berritzailea da. Esnedun txokolatean, Esnedun txokolate bat probiotikoa dena. Modalidadean, hoi da. Hola saltzen dute, kefirra daukalako, eta nik ez dakit, haien kontua da, ez? Gero, kakao babak ere karri ditut. Bai, proba ditzazuen, eta ikus, eta usain ditzazuen, azkenean hortik hasten da abentura guztia. Eta, igual, jende askok ez du... Ez du behin ere akaso ikusi, kakao bale bat. Ez du behin ere ikusi, ez da probature. Orduan, zer esanik ez, hau ekartzeak, badula bere garrantzia, ez? Azkenean, probatzeak horrekin hobe konektatzen laguntzen dizula. Gero ekarritute bai, kakao hautsa, kakao hauts naturala. Ze esan nahi duen horrek eta, aurreago azalduko izuen ego zuen, kuriosidade baldin moduzue. Baina kakao hauts gehiena dago kimikoki tratatua. Hau ez, asko konsumitzen baldin moduzue, oso zaleak baldin bazeate, igual gero komentatuko duzegatik, hau desberdinaen eta bestea oso tratatua dagoen, ez? Gero ekarri gu lintz bat, jendeak asko kontsumitzen duen txokolate bat da. Kaso hor pareiko supermerkatuan eskura daukagun txokolate beltz bakarretakoa, ez da? Hoi da. Eta berez, badu izen handia du, prezioz ere handia. Prezio altua du, Altua du. Bai, nik erosietela. Prezio altua du. Landerrek horreitu du, entzako nik ez dut hor zer ikusirik, baina egia da hauek hartzea interesgarria dela. Ados. Izen abizenak jartzeko gauza bakoitzari. Eta gero amaitzeko baitu beste bi, Dominikar Republikatik zuzenean ekarritako beste txokolate bat, bertan landatu eta bertan sortua. Hau esaten duanean, hori oso ongi azpimarratuta utzi nahi dut, oso zaila delako toki batean kakao landatzean, kakao monovarietal bat lantzea, eta hortik toki berean bertan txokolate tableta sortzea. Hau oso toki gutxitan gertatzen da. Beraz, prozesua normalean landatu, ikusten dudanatik barietate bakarra, ez? Hoiek nahaztuta, iritsi ez dakize faktoriara, ez dakitzen bat kilometro egin da, hor kakao bale hoiek xeetu, eta hortik txokolate bat egin, eta ez da osoikoa dena all-in bat topatzea, ez dena leku berean sortu eta hoiti berako prozesu bat bilatzea, ez da? Karo, hemen esku bakarra dago, enpresa ubera, eta hori oso arraroa da egia esan. Hor, beste liga batean jokatzen egara, ez? Hau eta kutsa hori dun txokolatea. Eta gero hemen ekarri dut, txokolate txiki bat, Danimarkan ekoiztua dena, baina, txokolate marka hau, Frischholm izeneko marka hau hasi zen, hezkuntza egiten tableten bidez. Hau hasi zen, hartzidura prozesui buruz hitz egiten, ze txokolateak badu hartzidura prozesua, hau hasi zen esaten txokolatearen lehortze prozesuak ere desberdinak izanik zapore ere alda zitekeela, eta hau hasi zen hezkuntza hori zabaltzen normalean, industriak egin ez duen guztia, duela urte gutxi, txokolate mugimendu berri baten bidetik, kontatzen hasi gara. Gu, divulgatzaileak, eta gero markak eta txokolate ekoizle eta egileak, ez? Azkenan txokolateen egi hori, ez da oraindik ere oso ezaguna. Ze gertatzen da jatorrian, zegatik ez dira kontatzen hainbat gauza, zeatik txokolate honek itxura polita du, baina ez da berez beste munduko ezer, beste batzukin alderatuta ez, hor galdera asko daude erantzuteko. Horan, ez dakit, zuek esan duzen ondik bideratu. Nik lehenik eta behin Xabi galdetu nahi nizun, ikusten da, divulgatzaia hitza aipatu duzu, pasioz, eta gaitasun ondiz azaltzen duzula hau, nola iritsi zarazu txokolatearen amodio historio ontara, edo nola heltzen zarazu, txokolate sumilier, edo, dastatzaile, aditu, posizio honetaraino. Bira, nik txikitatik aman dendan eman ditut orduak eta orduak gozotegi bat izan dugu Iruñean, eta berez hor hasi nintzen txokolatea dastatzen modu ez ofizialean. Ez ofizialean esan nahi dut, zenik enekien
prozedurarik edo existitzen zenik, eta makinera bakitzen genituen, zer sartu dendan, eta zer ez. Ta gero ama jubilatuta gero, hasi zen kontua dantzan, ze nik enun dendan jarraitu nahi, baina txokolatean edo gozoan inguruan, murgiluta jarraitu. Markatu, dendaren izan esan duzu? Txokoa, okindegia. Txokoa, okindegia, Oain ja jubilatuago, eta ja ez da, baina egia da, hor izan zela hasiera. Ta kontua da, gero sumiler ikasketak topatu nitula, eta hor hasi zela teknifikazioa. Berez, 3 urrats dira, 3 maila, eta 3ak lortu nituen, eta gero aldi berean irakaslea naiz. Beraz, hor uztartu nituen nire bi pasioak, komunikatzea eta gainera txokolatean inguruan komunikatzea. Beraz, ikusiko nauzue barra izketan toki uzitatik, ze azken finean, justo lortu dut, bizizan pozik egotea. Egiten duanakin disfrutatzea, eta hoi da, azkenean irakasle lana eta bapatean txokolatean teknifikazio honek guztiak eman dit, sekulako pagotxa. Nire, jardunean, hori, pasioz betetzi ditu alak orduak, hoi da... Zoriontasuna ipatu du Xabi Urizarrek, eta noski, Mikel Urdengarinek espaldia bestu zuenez, ontza bat txokolate goizien honena, hor falta den gauza bakarra da, txokolate horre gainera, hona izan behar duela. Eta noski txokolate onaren inguruan hitz egitera etorri da Xabi Urizar, hemen daukagun, mai gainean daukagun iatena, badela ona, gero nabaduretan sartuko gara, oso jatorrira jotako txokolateak, nola baite, aipatu duzun trazabilidade hori, nondik nora sortu ekoitzi eta prozesua bizi izan duten txokolate eta zari garela, eta akaso, entzuleak pentsatuko du, baina txokolate hauek lortzen ere hain erresa ez da izango. Xabi Urizarrek bide bereziagoak ditu, edo lortu daitezke Euskal Herriko merkatuan horrelako txokolateak, Xabi? Begira, oain ari gara pixka bat hori ere lantzen, berez, baude webune nahiko aproposak txokolate hauek erosi eta etxera iritz daitezen, ez? Baina gero fizikoki, badira ja pixkanaka pausotxoak hemen adibidez inguruan, Donosti inguruan, badira dendak, ez? Gorrotxatik baru dendan, gero ere... hain gutxi arte lurka zegoen, baina oain ez, eta, badaude toki fisiko geroz, eta gehiago, oain gutxira, baina webuni bidez eros daitezke. Bale, saiatuko gara Euskal Herriko luze zabalean kokatzen espazio batzuk. Esaterako Iruña ipatu duzu, Iruñan non topa genezake txokolate ona? Iruñan bada Gosaria izeneko kafetegi bat, bertan Dominikar Errepublikako txokolate hau, kutsa gorri dun hau, topa daiteke, gero badago Spicy Tea izeneko te denda bat, bertan ere Peruko txokolate oso ona topa daiteke, eta gero Anik okindegian, horre bai txokolate hori topa daiteke. Denak dira txokolatearen filosofia berarekin egindako produktuak, kafea, ogia, bai. Eta azkenan narratiba bera izateak asko laguntzen du gero, haientzat igual ez ezagunaren txokolate hau saltzen. Ze, konparazio bidezeo defenda daiteken produktu bat da. Ogia hartzitzen den bezala, kakao ere hartzitzen da, edo kafeak dituen prozesu batzuk, eta, deskribapen batzuk ere txokolateak partekatzen ditu, orduan ez da kasualidadea olako tokitan egotea, eta ez supermerkatu batean. Aipatu duzu Iruñan aukera batzuk baditugula, esaterako Donostiara joko bagenu, aipatu duzu Gorrotxategi, naiz eta bera Tolosarra izan, eta Tolosan ere baduen denda, uste Donostian ere badaukala oraintxe denda bat? Berria gainea, eta oso politia hor baditu txokolate marka bat baino gehiago. Rafak badu berea propioa, oso interesgarria, eta gero baitu beste batzuk, beste lagun batzun markak eta txokolateak salgai. Gero Somos Bakery izeneko espezialiadeko kafetegi batean edateko txokolatea topa daiteke. Nahiko ongi prestatzen dute eta oso lan politia egiten ari da. Eta gero beste toki batzuk ere egon daitezke, baina nik ez ditut hainbeste kontrolatzen. Ados. Ia esan beste toki batzutarik hartzen du nik txokolatea, eta ez fizikoki igual Donostin. Ados, beste hiriburuetan joko bagenu erreferentziarik ematen jakingo zenuke Xabi espalin badakizu, ez da zer gertatzen, baina Bilbora esaterako, edo Biarritzera, edo ez dakit. Bilbon adibidez bada La Mandukateka izeneko gaztandegi bat, hor bada marka bat baino gehiago, gero badare bai korte inglesean,
gourmet zonaldean hor badira marka bat baino gehiago, eta gero nokora kafetegiak oso lan polita egiten edu kafeakin eta txokolateakin. Toki horietan fizikoki badela ziurta dezaket. Ados, Baionak ere badauka indarra txokolatean, esango nuke? Bai, eta hor bada Kazenaf marka, beste batzun artean, eta hori filosofia honekin egite dutelan, eta, bueno, iparraldean ere txokolate ona bada, eta txokolate horren erakusle dira hauek, ez, beste batzun artean. Gero bidartene bada, ez dakit markan izena, baina oso interesgarria. Doni bane loitzunen saltze dute merkatuan aurrean dagoen den da bat. Zeona. Bueno, hemen txari gara, txokolate munduan erabat murgilduta, gainera denboraz, eta lasai. Iniz Rafa Gorrotxatik aipatu zidan kontzeptu bat laguna dut, bintu bar kontzeptua. Hori bada azken urtetan nolabait indartu den zerbait, bin alea litzateke, eta bar tableta bera, eta pixkat aletik tabletarako prozesu hori ez, lehen aipatzen zenuen jatorria, trazabilidadea, nolabait kontzeptu horrek ere barna ibiltzen du pixka bat hori Xabi? Bai, berez kontzeptu hori da txokolaterik bikainenak lortzeko bidea. Osea, bintu bar bada metodologia bat, lan metodologia bat, eta da gauzak alik eta hobekin egiteko saiakera bat, ez? Kakaoa ongi hautatu, kakaoa ongi dastatu, nola xigortu bar den ongi erabaki, eta geroko fase guzi horiek pertsona berak eginak, noski, hori da idealena eta hori da berez behar lukena, toki berean egitea. Hau da, bintu barrak egiten duena da, kakao baten propietate guztiak alik eta hobekien zaindu, txokolate tableta batean, osagai gehigarririk gabe, zapore naturalak mantentzeko. Zan dut, kakaoa ongi zaitzen baldin bada, kakaoa izan daiteke ardo hon bat bezain anitza. Marrubi printzak topa ditzakegu, edo ez dakit, barrika, espeziak, nahizun guztia, eta hori dena gehigarririk sartu gabe tableta batean. Orduan, karo, bintu bar metodologiak egiten duna da justo industrializazio prozesu guztiek duten kontrakoa. Hor dena nahastu, dena IAR egiten da, dena zapore guztiak estandarizatu egiten dira, eta oso txokolate lauak sortzen dira, toneladak asaltzeko prestatuak. Baina hor lehen da bizi kakaoa txikitu egiten da, eta gero zaporea, gure osabaiek eta, gustokoa duten zaporetara jotzen dute, ez? Bertako kimikari eta profesionalek vainilla eta gehituz eta kanelak. Eta hemen justo hau da kontrakoa, aldarrikatzeko prozesu bat. Horre bada gainera nolabait ontzari bere garrantzia eta bere balioa emateko prozesu bat, ez? Ez dira kolpetik hartu eta tableta jateko irensteko txokolateak, baizik eta ontza bakoitza behar bezala dastatzeko, gozatzeko, eta ontza horri balioa emateko txokolateak esango nuke, ez da? Hoi da, hemen landerrekin eta hortan ibili gara azken hilabetetan, nola dastatu, nola begiratu txokolatea azkenean, txokolatea litxarreri bat bezala deskribatzen badugu, eta guain arte hola konsideratu izan baldin bada, da berez, ontzan fijatu gabe, salto batean hauan sartu eta jandugulako. Baina honek suposatzen duna da, honek badakarratzetik metodologia bat. Honek badakarratzetik arduek duten bezala prozedimendu bat, ez? Eta nola egiten den, ikas daiteke, txokolateari beste modu batean nola begira dakioken ere ikas daiteke, eta azken finean da, produktu gourmet bat balitz bezala tratatzen ikastea. Eta hori da helburua, ze badu, sekulako potentziala, begirada aldaketa horrekin, ate berri bat ireki eta geure ganatzen baldin badugu, ez? Eta landarekin hori ari gara pixka balantzen, ze, berak esango izue bere esperientzia, baina begirada aldaketa horrek asebetetzen maila aldatzen du, txokolate gutxiago janda, txokolate horiek pentsatu daude, persistentzia handiko aromak azaleatzeko, eta gutxi jateko, baina kalitatez eta pausaldi egokiak eginez, eta zuk esan dut zure bai pixkata beste. Sukaldariok baita edukiula errua, txokolatea litxarkeria bezala ikusteko, ez azkenen sukalde baten, guk hemen mailan dazkaun txokolate guzti hauek, dastatzeko, disfrutatzeko dia beti ez, nota ezberdinak ikusteko, pixkat txokolate prozesu guztiai ikusteko, baina guk sukaldereokin deuna da, txokolate bat hartu,
nata bota, esnea bota, azukra bota, montatu, kongelatu, geho laben sartu, osea, maltratatu indeu urtez, o betidan ikan txokolatea, ez, eta beti eman diogu ikuspuntu hori, itxarkeria bukatzeko, zeo, batzutan ez diola garrantzia eman de, ze txokolatez ze txokolatea aigan lantzen, ez, beti ikusi dugu, txokolate tarta, bale, baina, ze txokolate, da, hau. Ez, eta guen, Xabikin nahi gana lantzen da pixkatoi, ez, txokolate tarta, baina txokolate hau erabili dugu. Etortzeala, hemendik gana etortzea, da zergatik erabili dugu hau. Zer nahi du lortu txokolate elaborazio honekin, ez? Eta txokolatoi, goi mailako txokolatori lander, postrerako edo nolait txokolatea oso erdigunean dagoen modura aurkezteko da, edo eperrak prestatu barko bazenitu eta saltxa txokolaterekin osatu ere, goi mailako sokaldaritzan ere goi mailako txokolate erabiliko zenukete. Azkenen hau da, guk beti ite dugu konparazioa... Bueno, nik eperrak aipatu ditut, ez da egite eperreai txokolata botan zaino, egizan, bai ez, normalean. Ja bota ez, azkenen guk konparatzeko la broman bezala. Ez kalimo txaiten baldin baden, Don Simonakin edo Romane konti batekin. Azerrekin ondoa gogoa, Romane konti batekin seguruenik, ez? Orduan pixkat hortan egia jolasten, ez? Pixkat garrantzia eman azkenen dakaun materiala, ez? Ardoai beti eman zaio garrantzioi, etortzea hemendikan, nota hori dazkala, nola dastatu, nola edan, ze temperaturatan, joan, txokolateakin, Xabik erakutsi gu berdina gertatzeala. Berdina gertatzeala. Gu jatetxen hartze dugu industriako txokolate bat, dastatze dugu, esate gu, hau beti berdina, txokolate hau beti berdina da. Eta gau etxea jutezea, txokolate bat hartzezu edozein markakoa, industriala izan da, probatzezu ez dut, gaur honek garrazo daka, beti berdina da, beti ez daka matizeik, ez daka da oso industriala, eta gustatzeko inda da on txokolate bat da, baina gu probatzituzu gauza ezberdina da, esatezu, hau hasieran gazia da, erdialden gozoa bihurtzea, geho, hazi ezaguelta ezaio, osea, ikustezu, mundu oso handia daula, eta goia fermentaziotan, hartziduran sartzen baldin bada, tostatu ezberdinetan, nundikan da, torzeinek egin du, ja burua hausteizu guztikin, ez? Eta pixat, ni uste hoi dala polita mundu honetakoa, ez? Beti euki deula txokolate postre bat, txokolate tarta, natilla, nahi duzun guztia, baina geho esatezula, azken abizena jartzea da postreai. Eta azken nik uste asko aberastatzeula bezeroaren esperientzia bai, ze bezeroa zehoze ikasteu. Azkenen goi mailatako jatetxe batea jute balin bazea, edo esperientzi gastronomikoa bizitzea jute balin bazea, jende asko jutea intentzioekin zehoze ikasteko, zehoze berria ikusteko. Eta azkenen input horiek sartzea bezeroa baita oso politia da, pixat behaien de juteko da, igual supermerkatu batea jute genen txokolate bate ostea, igual beste gauz ezberdinetaz fijatzeko intentzioa dagetela, ez? Irakusteko nizute oso politia dela. Anekdotes bat kontatuko dizuet, behin Madrilen egon eta Iruñeko lagun baten arreba, Sevillan bizizela, eta haurdunaldiaren ostean garatu zuen hainbat intolerantzia lezitinari, sojari, fruitu lehor, eta baziren hori hainbat gauza, berak garatu eta umeari edoskitze ematzerakoan, titi ematzerakoan, eragiten ziotenak, eta identifikatu zuten. Txokolaterik gabe zegoen, oso txokolate zalea zen pertsona bat, eta benetan hor utxune batekin. Eta hola, bazkaltzen ari ginela hartu telefonoa, eta Rafa Gorrotxati ditu nion, esan, eizu Rafa, hau pasatzen da. Ez aldagon modurik txokolaterik egiteko soilik, kakaoa, eta azukrea uste dut, ez? Kakao azukrea, besterik ez du, ez? Berez egin daiteke eta. Baina zer du, azaldu jazuta. Bai, noski, eta orduan santzian zula sai. Datorren astean pasa eta hitz egingo dugu. Badaukan nik, ez tegit txokolate egiteko ontzia edo petatea edo nola den, badauka txiki bandere esperimentuentzako eta egingo dizkiota 10 tableta, eta gero esango diot, Sevillan eta Madrilen eta nun eta zeinekin lor dezaken nik zehazki berarentzat egingo dioden txokolateo honen berbera, edo nori eskari ezaioken bestela egin diezaion horrela eta horrela. Bueno, pertsona horri mundua ireki zitzaion. Eta hor asisteidan bintu bar, kontzeptua zitze egiten, eta gero, esan zionez, txokolategi artisauak badaude hemen Sevilla inguruan hemen eta hemen, Madrilen ere badituzu, eta azkenen hor badago sare bat elkar ezagutzen duena, eta pertsona horrek mundua berreskuratu zuen. Bai, berpiztu egin naiz, zoriontxua naiz, eta noski txokolate horrek etzion eragiten umeari, etzion ino kalterik egiten. Goi mailako txokolateaz ari garenean, produkzio txikiaz ere ari gara, Xabi, mimo hondiz eta oso ez dakit tirada txikian edo ekoizten den txokolateaz, ez? Hoi da, azken finean, zuk zure apostua da kalitatea,
alik eta produkturik onenakin, alik eta prozesamendurik onenekin, txokolaterik bikainena lortzeko. Orduan, hor ezin duz, aukera baldin bada hori egitea ezin duzu gero tonelaka saldu eta ezin duzu monetizazio handi bat sortu, ez? Orduan, jende honek berez ez du bideo hontatik negozioa mantentzen guztiz. Beti baude beste hanka batzuk negozioaren helduleku izan daitezkenak. Kasu hontan, zuk esan duzun bezala, hori betetzen da, ez? Tirada txikiak izan behar dira, zuk kalitate kontrola bermatu alizateko, eta gero ezagutzarik onenakin bezeroari kontatu alizateko zer sentituko duen lote edo uzta ontako txokolate honekin, ze nota edo aroma edo bilatuko dituen tabletan, eta azkenean zuk hori egin dezakezu, kantitate txikiak edo mimoz manejatzen baldin baituzu, eta hori da, hauen helburua, berez gutxi, baina produktu bikainenak eta ekoizle eta prozesamendu bikainenak erabiliz. Produktu bikainak dauzkagomen mai gainean, june dago hor begira pentsatuz. Hau momenturen batean dazatu behar dugu, edo soilik hemen muturra luzatzeko jarri digute. Ni bakarrik baldin manintz, baina mai hontan uste dena gaudela, Deno gaudorrela. Ez man, hemen... Bai, agian, ez da? Dazatzeko unea iritsi zegu, zerbait dazatu behar dugu, Xabi? Bai, nahi duzen guztia. Dena nahi balin moduzu dena, ni hortako prest horri naiz. Bueno, zuk esango diguzu, nondik hasi behar dugun, ze dazatzen hasi behar dugun? Zerdun bakoitzak? Bintu aipatu duzunez, bin hoiek ekarri ditut. Kakao babak edo, bueno... Aleak, fruituak. Nahi balin moduzu bana pasako dizuet, eta hau berez azala duen fruitua da. Beaz zuritu, eta barrukoa murtxikatuz jan behar da. Kraskateko hiek erentzutea politia da. Horrek, ni sekulako plazerra emate. Hau bai, ASMR. Erabat. Hau da bakarrik entzuten dabiltzaren dako. Bai, bueno, zalorik entzen ari gara. Nolabait entzuleak okatzeko, ale hau da, ez dakit, almendra baten tamainukoa edo, azal hori ere bada pixat, ez dakit nola izan duten saladilla edo ditzen zaien hoiei, bueno, azalak entzea bezalako xea, eta barruan agertzen da iluna den, marroi iluna den, bueno, ez dakit, fruitua bera, ez? Murtxikatu, jan, eta esanen diazue kakao purua zeibitzen zaizuen. Ongi prozesatutako kakao purua zeibitzen zaizuen. Zau bada berez kakao bat, bere identitate propioa duna, bere zapore propioa duna, prozesamendu jakin bat jasandulako, ez? Orduan horrek eragiten dio asko, bueno, jatorriko ezaugarri klimatiko, geografiko eta guzti horiek kontuan hartuta, gero bada prozesamenduan nola tratatzen duzun kakao hori, hartzituz, lehortuz, eta bar, ez? Ale hau prozesuri gabekoa da. Ale honek, zer du, markatu? Jasanduna da, hartzidura eta lehortzea. Hartzidura badu. Hartzidura zapore hori badauka. Kontua da, kakaoa ez baldin bada hartzitzen, ez dula zaporeri garatuko. Hoi da klabea. Bai, orduan, karo, industriak askotan jokatzen du horrekin. Hartzidurari gabeko txokolateak erabiltzen ditu hartzituta daudenekin batean nahastu, eta gero aurreago ikusiko dugu etorkizun motz batean ze egiten duan hori estaltzeko. Baina horrek asko merketzen du prozesua. Zuk pentsatu hartzidura prozesuak entzen mauzu, zenbat kostu kenditzak ezun, ez? Orduan hemen, hau oinarrizkoa da. Hartzitu beharra du, ez dago negoziazio hori. Harrigarria da, nik gatza hartzen diot, hasteko gazia da, nuke esango. Bai, egia. Eta hartzen diot, hartziduraren horregatik uste nuen ez, baina batzutan gazta zaharrerako bide horretako zaporeak bezala, lagundu zuek, ekipo? Nahi naiz, irukoa botatzen. Zuen espektatibak bete ditu honek, esan nahi dute, uste zenuten garratzagoa izanen zela adibidez, o mingotxago? Nik espero nuen gogorrago, osea, gustatu zait eta da zerbait gustora jango nuke. Bai, nik ere. Baina nik pentsatzen nuen zailago egingo zitzaiala jatea. Bai, nik etorri zanetikan gehien harritu zitena da, euneko txokolate tableta batek hartzea, jan, eta esan, joxoa da, jateko, jaten jarretu nahi dut olako tableta bat, ez? Eta gero jutezea eozin lekuta da, euneko 80, euneko 80 probatzitu zu txokolate batzu da, terrorifiko jateko. Baina olako gauzak, esan duzu,
eta bere hartzidura prozesuagatika, bere tostado prozesuagatika eta dena nola aldatzean olako produktua. Eta ze komplejua, ez? Berriro janda beste gozatzuk agertuko lirateke, baina egiten dolako bomba, ez? Arko bat, hasieran ematen du ez, bapatean, ez, gatz hori agertzen da, eta zapore mordoa etortzen dira, eta geratzen dira hor. Frutu lehorra etortzen zaita. Baita ere. Zu pentsatu gero sigortu behar dela, eta sigortzea bat hor guk egin dugun dastaketa hontan oinarrituta. Hor, oandik ere goratuko genituzke hor izkutuan dauden zapore batzuk. Gero, nik hau hasiera puntu bezala, bia puntu bezala erabiltzen dut, oain esango izuena planteatzeko. Normalean jendeak espero du txokolatea zenbat eta portzentaiz altuagoa izan, orduan eta mingostasun handiagoa izanen dula, ez? Zuk esan duzun fuerte edo gogor izate hori, ez? Baina hau etzen bereziki mingotxa, ez? Ez. Eta hor dagona da prozesamendua. Industriak dena kiskali edo ia kiskali egiten du, oinarrian dagon, nahaste horretan topa daitezkeen defektu guztiak estaltzeko. Kafeakin egiten den bezala, kafea ere torrefaktatu edo gainxigortu egiten da. Eta hori da dena estaltzeko. Honek ez dunez horren beharrik, eta kakao monobarietala denez, kakaoaren propietateen gainean sigortze prozesua erabakitzen baldin bada izatea temperatura eta denbora jakin hontan, kakaoaren propietateak errespetatzeko, kakaoa gaia ez da mingotxa. Mingostasun hori sortzen da kakao industrialetan, eta hau entzulandako aholkua da, ia erre egiten dutelako. Orduan, karo, portzentai altutan, oandik ere mingostasun kantitatea handiagoak topatuko ia, geroz eta azukre gutxiago dagoelako hori estaltzeko. Eta, karo, hemen topa ezakeguna justo kontrakoa, Landerrek esan dakoa, euneko txokolate bat, kakao esterik ez duna, beste osagairik ez, adibidez, eta, Eta ze hau zaporea utzi digun. Ze zaporea, ze retrogustoa, ze... Oso atsegina. Nik oraintxe hau zaporean badut kafeon baten antzeko puntu bat. Badago zerbait hor. Ezkenen txokolatea bai ez da bakarrikan zapora baizik eta sentsazioa bai. Asko sartzea sentsazioa. Ez oen janduna bain esan dezuna, ez kafe baten antzekoa dakat... Hoi azkenen ez da bakarrikan zapora baizik eta zuri ematizun sentsazioa. Hori da. Egoera, ez? Aldartekin utzi nauen. Eta oso argia iruditzen zait azalpen hori, eta da, sigortzearen eta gehiegizko erretzearen hori, badela, kafearekin antzeko gertatzen den zerbait. Badaude sigortze maila ezberdinak kafean, baina gerora prozesuetan makinak gehiegi berotzen baldin badu kafe hori izorratu egiten du, guk italianan edo moka delako horretan sutan uzen badugu kafea, kafe hori italiarrak esango lukete, italiar batek itzuli zidan kafe herbido, kafe jodido, baina ez da italiano ez nola esango duten oraintxe, baina ez, azkenen bero gehiegik zaporeak kakanastu egingo dituela, ez? Eta antzaten ez, txokolatearekin ere, prozesu horiek hori ekartzen dute, ez? Hoi da, eta zuek kontuan hartu, labur-labur, egoain zango izudana, industriala den txokolatea dago erabat txikitua eta estandarizatua. Horrek ez du, kakaoaren identitatearekin lotura bakar bat ere, bai? Ze kakao pila nastuak daude, oso prozesamendu maila desberdinetan, defektuak ere egon daitezke hortartean, eta hori dena estali egiten da ia errez. Bintubarrak justo kontrakoa egin nahi du. Kakaoaren identitatearekin lotu nahi du tableta, eta horregatik alik eta gutxien ikutzen da kakao bale hori, alik eta gehien zainduz. Bai, hor oso intentzio desberdina daude. Xabi, 5 minutu geratzen zaizkigu eguerdik 12etarako, beraz, zuk orain ja autoefizienteak egin barrituzu, norontze egingo dugu bidea orain? Begira, Taiwan ikutu barko genuke, zori bada berez tree to bar, lehen esan dugu bean to bar. Tree to bar da, kakaoa landatzen duen pertsonak berak kakao txokolatea sortzea. Eta hau bai badela, bean to barra arraroa baldin bada lortzen, hau hendik arraroa. Nola da hitza? Tree, arbola? Tree to bar, ok. Inglesa... Ez da segi ez be. Etxarri aranazkoa da. Nire eman herrikoa. Bueno, ez da git inglesa euskera ederra duzu behintzat, hori esan beharra dago. Tree to bar da, hori, metodologia bat, oaindik ere idealagoa. Ez da inor tartean, txokolate horren ekoizpen katean, bai? Orduan, hau toki berean egin da. Eta hau, txokolatean munduan, ez da ia inon ere gertatzen. Txokolatean nola dastatzen da, laburrean esanen dizuet. 5 zentzumenak erabiltzen dira.
Bai, berez luze ibiliko gineatek hemen hori komentatuko banizue. Labur egiteko eta etxean ere entsaiatzeko usaintzeaz gain, eta kolorea eta gauza asko begiratzeaz gain, idealena da txokolate bat modu gourmet batean edo dastatzeko, hauan sartu, urtu eta sudurretik bakarrik arnastea. Ze txokolate hauek ez dute gehigarririk. Marrubi zaporea baldin badu ez da marrubia dulako. Da txokolateak hartziduran sortutako metabolitoak ditzen dira, molekula batzuk askatzen ditulako, urtze prozesuak aurrera egin ahala, eta molekula horiek autoemateko modu bakarra da sudurretik arnastea eta burmuinakin konexio egitea. Eta benetan, sensazio oso realak sortzen dira. Badirudi, osagaiak baditula txokolate honek kakaoaz eta azukreaz gain. Ez da, hemen magia bada, txokolate honek hasieran gozo puntu bat dula ikustea eta bukeran azido bilakatzen dela. Orduan, lehen esan dugunean industriala aspergarria dela, da ez delako aldaketarik sortzen. Dena estandarizatu. Lanua da. Orduan, hemen txokolateak hartziduran sortutako guzti hori, batean lurruntzen uztea da magia. Eta horregatik urtu egiten da gotan. Wow. Entzuleok agurtzeko ordua dugu, baina gauzat egingo dugu. Guk jarraituko du hemen, gauden bezalaxe, kata hau egiten, eta eduki oso interesgarri honen bigarren zatia, bihar elkarbanatuko dugu zuekin, bigarren kafean, bigarren kafea eta bigarren txokolatea izango da saioa. Beraz, agur esango dizuegu, baina pixka bat hola inbidia sortu nahi ez edo jakitun informazioarekin utziko zaituzte gula hori, baina guk txokolatea dastatzen jarraituko dugula. Xabi, Lander, agurtuko zaituzet gaurko saioan, baina berriz ere biharkorako agurtuko zaituzet gero. June eta Eneko bihar arte. Bihar arte, bai. Entzuleo gu bagoaz, baina ezkoaz zintzo ibili. Xabi Lander, eskerrik asko. Zuei, agur. Zuei, misker. Espíritu de nuestras semillas respira y conecta el corazón. Sutileza y amor que despertamos, sensación divina en nuestro cuerpo. Keep calm and bigarren kafea.